Itzaurrea. Kontuan izanik munduko askatasuna, justizia eta bakea, giza familiako kide guztien berezko duintasunean eta eskubide berdin eta ukaezinetan oinarritzen direla? Kontuan izanik giza eskubideak ez ezagutzearen eta gutxiestearen ondorioz, giza kontzientziari irain egiten dioten basakeriak gertatu izan direla, eta gizon emakumeek beldur eta gabezia orotik aske, hitz egiteko askatasuna eta sinesmen askatasuna izango dituzten munduaren etorrera aldarrikatu dela gizakiaren helburu nagusi? Kontuan izanik ezinbestekoa dela giza eskubideak zuzenbidezko erregimen batek babestea, gizakia tirania eta zapalkuntzaren aurkako azken irtenbidea den matxinadara jo beharrean aurkitu ez dadin? Kontuan izanik ezinbestekoa dela baita ere herrialdeen artean harreman lagunkoiak bultzatzea? Kontuan izanik nazio batuetako kide diren herriek gizakiaren oinarrizko eskubideetan, gizakiaren duintasun eta balioan eta gizonen eta emakumeen eskubideen arteko berdintasunean duten fedea tinko azaldu dutela agirian. Eta askatasunaren ikuspegi zabalago baten barruan, gizarte aurrerakuntza sustatzeko eta bizitza maila jasotzeko erabakita daudela adierazi dutela? Kontuan izanik, estatukideek nazio batuen erakundearekin elkarlanean, gizakiaren oinarrizko eskubide eta askatasunen begirune orokorra eta eraginkorra ziurtatzeko hitza eman dutela? Kontuan izanik, emandako hitz hori osotasunean betetzeko garrantzia handikoa dela eskubide eta askatasun horiek berdin ulertzea? Batzar nagusiak giza eskubideen aldarrikapen unibertsal hau egiten du? Herri eta nazio guztiek izan beharreko jomuga legez. Bai norbanakoek eta bai erakundeek, aldarrikapen honetan etengabe oinarrituta, alde batetik, eskubide eta askatasun hauen begirunea bultza dezaten, irakaskuntzaren eta hezkuntzaren bidez, eta bestetik, nazio mailan eta nazioarte mailan arian neurriak hartuz, era eraginkorrean eta orokorrean ezar daitezen ziurtatzeko. Bai, elkarkide diren estatuetako herrien artean, eta baita horien eskumenpean dauden lurraldeetan ere. Giza eskubideen aldarrikapen unibertsala mundu osoko pertsonen eskubideak jasotzen dituen agiri nagusia da. Horregatik, aldarrikapenean agertzen diren atal guztiek munduko pertsona guztiei egiten diete referentzia. Hain zuzen ere, horregatik da unibertsala aldarrikapena. Amerikar Kongresurako hauteskunde kanpainan, hautagai zen batek honako hau esan zuen. Lotsagabe ergel horrek, zakur bat lez, ostikoka hiltzea merezi du. Eta ni neu naiz, pertsonarik aproposena hori egiteko.
Giza eskubideak eta eskubide konstituzionalak bereiztea garrantzitsua da. Ez baitira gauza bera. Konstituzioan agertzen diren eskubideak estatu bateko konstituzioarenak dira. Aldarrikapen unibertsalean agertzen direnak berriz, pertsona guztientzat eginak daude. Aldarrikapen unibertsaleko eskubideek ez diote begiratzen ez pertsonen hiritartasunari, ez ekimenerako daukaten ahalmenari. Esaterako, lurralde bateko konstituzioak lurraldeko hiritarrei bozkatzeko eskubidea ematen die. Baina hiritar horiek lurralde horretan bertan biziarren, ez badaukate bertako nazionalitatea, ez daukate lurralde horretan bozka emateko eskubiderik. Hori dela eta, bozka emateko eskubidea konstituzioak hiritarrari ematen dion eskubidea da. Baina ez da giza eskubide bat. Ez baitzaio pertsona orori onartzen bozka emateko eskubidea.